Kaixo egunon, ongi etorriak. Bideo honetan, irakasleen konpetentzia digitala ikastaroaren 6. moduloko atasa burutu nahi dut. Irakasleen konpetentzia digitala ikastaroa garatzeko portfolio digitala egin dut. Horretarako Google Site tresna erabili dut. Bideo grabaketa hau egiteko Camtasia programa erabili dut. Programa honekin pantaila kapturatu dut, nire portfolio digitalen atalez atal erakutsiz. Era berean, audioa grabatu du tresna batekin, text-to-speech programa erabiliz. Portfolio digitalean sartzerakoan portada azaltzen da. Bertan, ikastaroaren azalpenak agertzen dira. Ezkerraldean, menu bat daukagu, aukera guztiekin, eta moduluetan egindako lanak aurki ditzakegu. Orain, aukera hauek banan-banan ikusiko ditugu. Lehenengo moduluari buruz, hemen, Dicom Edu. Eta modulu honetan, Dicom.edu-ri buruz, Selfie for Teacher tresna erabili ondoren sortutako txosten informeak ikus daitezke. Era berean, Europako Selfie for Teacher test egin ondoren, nik emaitzei buruz egin nuen hausnarketa bat irakur daiteke. Hemen ikus dezakegu. Bigarren moduluari buruz, IDU, ikaskuntzarako diseinu unibertsala, irakurketa errazari buruz egin nuen. IDUaren ezaugarriak kontuan izanda, irakurketa errazaren jarraibideak aplikatuz, ingelesko lan orri bat prestatu nuen, lehen hezkuntzako 2. zikloko ikasleentzat. Hauxe da. 3. moduluari buruz, zibersegurtasuna eta ziberbizikidetza gai bat landu nuen, netiketak. Netiketaren arauak aztertu nituen. Gelara begira, gai honekiko unitate didaktiko bat sortu nuen. Hemen ikus daiteke. Era berean, netiketaren arauei buruz grafika bat egin nuen. Hau da, Piktochart. Hemen, bekaldean, ikus daiteke. Laugarren moduluan, konpetentzien ebaluazioari buruz, lan bat prestatu nuen. Onlineko tresna bat erabiliz, Live Worksheet delakoa, horrekin ebaluazioa egiteko lan orri bat sortu nuen, azterketa moduan. Abesti baten testua lantzeko bideo bat erabiliz, testua osatu egin behar da. Hau da, bertan ikasleak testua osatzen du, falta diren hitzak erabiliz, eta ondoren, lan tresnak autozuzenketa egiten. 5. moduluan, metodologia aktiboi buruz, lan batzu prestatu nituen. Lehendabizi, interneteko ikas egoera bat aukeratu nuen. Hemen, bekaldean dauket, Healthy Snacks delakoa. Horrekin programazio bat jarraitu nuen. Ondoren, ikastaroan emandako errubrika metodologia aktiboari buruz erabili nuen. Hau da errubrika, hemen ikus dezakegu, eta errubrikoa osatuta. Ikastoraren moduluaren atasa burutu nuen, hau da podcast bat sortu nuen. Hemen goian kokatu dut. Onlineko tresna bat erabiliz, text-to-speech. Ondoren, nire portfolio digitalean hori dena jarri eta gokitu nuen. 6. modulora, ikus-entzunezko baliabide irekiak. Eta hau da, hain zuzen, sortzen ari naizen bideoa 6. modulo honetarako. 6. moduluan atatsa egiteko bideo bat sortzea eskatu da. Azkenik, nire ikastaroaren hausnarketa hauxe da. Ikastaroa oso erakargarria sortatu zait. Gauzak eta tresna berri batzuk ikasi ditut. Gaiak hezkuntzarekin lotuta izan dira eta esparru gehienak landu dira. Nire ustez ikastaroa gomendigarria da, edozein irakasleentzat. Eta honaino, bideoa. Ongi izan eta eskerrik asko bideoa ikusteagatik.